Nork ez du maite oinak urertzean sartu eta lakuaren ederrari so egotea, sarritan ezetz pentsatu izan bada ere, denontzako dago lekua urertzean, baita uretan ere. Denok egin dezakegu igeri, denok jolas, denok ikusi, denok ikasi. Eta hori duela elkalteari eskelta handi batan ez dago pertsona. Lunti behar aluntik ez dagoen modu berean. Denok behar ditugu ilia jolas amaitasuna eta zipoza bal dago horiek baino bereziak horiek.